bainat, eskerrik asko elkarrizketa onartu izana eta elkarrizketan pixkat lehena barrenatzen hasteko, aurten udako preferenteko entrenatzaile izango zare, baina azkenengo urtetan realiko futbol formakuntzan parte izan zare, zelan bizi izan duzu esperientzia hori? Bueno, hori, esperientzia aberasgarria zentzu banetan. Azkenean, Gipuzkoako, Euskadiko klub onenetariko baten egotia entrenatzen eta mutikoa formatzen, nik uste dute aberasgarria dela. Azkenean, baliabide honena, metodologia eta baldintza honenekin lan itxiak, nik uste dute danontzako oso positiboa dela eta aberasgarria izan da benetan. Ontsa aipatu dugu, aurten preferenteko entrenatzaile izango zarela, ontsa zare hasi berri dauketzu aurrera molisa. Zelan ikustu duzu taldia, nola hasi zare aurrera moraldi hau, sensazioekin? Nik uste sensazioak oso positiboa direla, ez? Talde bat, jarrera oso onakin, aurretik landuta dagoen taldia, nik uste dute udak oso positiboa daukon gauza badala, talde gehienako guztiak gauza berdinera jokatzen dabila edo joko estilo bat daukiela, eta nik azkenean eskatzen duena urte asko datoz itzen eta hortarako gero bakoitzako bere pintzela dauko, baina nik uste dut erreixa izan dela, gauza askoaz hobetzeko, gauza askoaz ajustatzeko, baina nik uste dut sarrera positiboa izan dela. Oin preferente taldetik aldenduz eta purrak kluba ikuspuntu orokor batetik ikusita, zelan ikustu duzu kluba, ontsa aipatu duzu ez? Zela udak daukon planifikazio bat bai futboladetik, geroz eta baliabide eta instalakuntza hobia dauku, zelan ikustu duzu kluba orokorrien? Nik uste dute kluba oso ondo dagoela, ez? Azkenean, esan duena zelai berrixa, futbol zazpiko zelaixa bebai, nik uste dute internatzaile eta gero eta kualifikabak da zela, nik uste dute oso ondo dagoela kluba, ez? Eta gero zer esan, azte bururo zenba jente etortzen da Ibarrara eta herrixan udak zer suposatzen dagoen, ez? Sentimendu hori, orduan, nik uste dute alde horretatik kluba oso ondo dagoela. Ontxe apatu zuen, jaurten etxera huelta hori, zerk erakarri zaitu erabakia hartzeko? Azkenean sentimenduetaz gain, nik uste dute azkenien gustora egon zaren tokizan, ez? Ralera joan aurretik hemen egon nintzen internatzaile, jokalari bebai, eta oso gustora egon nintzen, orduan erabaki horreixa izan da, ez? Gustora egon zaren toki baten, zergaitxik ez bueltatzea. Erabaki horreixa izan da alde horretatik. Ontsa aipatu dugu, ez? Kluba zelan ikustu zuen orokorrien, baina berriro preferentian barreneratuz, aurten zer eskatzen zu denboraldi honi eta zer helburu aurre ikusten dituzu? Helburuak nik uste dute bigarren talde batena garbixa diela, ez? Azkenean, Leleoko taldiai jokalarixak prestatzea, falta itzen dagoenerako, edo hemendik urte batzutara preferentin dazen jokalarixak helburu hori eukitzeko edo meta hori eukitzeko. Eta zer eskatzen dutzaten, nik uste dute beste barik, konpetiru, ikasi eta bakoitzan onena emon, beste barik. Mi esker bainat eta ikusi arte.